1986an, emakume talde batek pausoa eman zuen. Eurena ere sentitzen zuten festa batean, tradizio batean, berdintasunez eta duintasunez parte hartu ahal izatea eskatzen zuten besterik ez. Orduan ezin zuten imaginatu, pausoak eragingo zuen guztia. 30 urte pasa dira urrats hartatik. Aurrera pauso asko eman dira, naiz eta oraindik ere ez garen helmugara heldu. Alarde parekidea guztion jaia da. Naiz eta denek ez duten beti ulertu. Pentsa ezina zenean, zergatik ez, pentsatu zutenentzat. Para quienes dieron el paso cuando era más difícil que nunca. Etxekoak kontra izan da ere, batu zirenentzat. Para quienes se quedaron sin cuadrilla, pero crearon una nueva. Bidean amore eman dutenentzat. Para quienes han terminado prefiriendo la playa. Espaloitik begira daudenentzat. Para quienes nos dieron la espalda, pero se avergonzaron de ello. Agian datorren urtean, esaten dutenentzat. Para quienes dan el paso diferente. Aurten, pausoa emango dutenentzat. Para los de Irún de toda la vida y para quienes acabáis de llegar. Norekin joan ez daukatenentzat. Para quienes queremos disfrutar de nuestras fiestas desde dentro. Emakumeentzat eta gizonentzat. Aurten, zu falta zara, eman pausoa. 30 urte bidea irekitzen. 30ean egin dezagun historiako alarderik handiena. Guztiona eta guztiontzat den jai bat. Herri bat, udal alarde bat.